Azken urteotan edari energetikoen salmentak gora egin du merkatuan. Askotariko markak daude aukeran, kolore deigarriak eta gustu guztietarako zaporeak dituztenak. Ezagutzen dituzu edari horiek hartzearen arriskuak? Edari mota horiek adingabeentzat gomendatzen ez badira ere, gure herrialdeko nerabeen erdiek kontsumitzen dituzte. Estudios 2025 Osasun Ministerioaren ikerketaren arabera, 10 ikasletik ia 4 edari energetikoak hartzen dituztela diote. Energia, kontzentrazioa eta kirol errendimendua ziurtatzen dute. Baina baldakigu benetan zer hartzen ari diren gure seme-alabak. Edari energetikoak ez dira freskagarriak, ezta edari isotonikoak ere, baina nahastu egin daitezke. Freskagarriek funtzio freskagarria dute. Kasu batzuetan, karbonatuta daude edo kafeina izan dezakete, eta batez ere urez, aromez eta azukrez osatuta daude. Edari isotonikoak kirola egitean galdutako hidratazioa eta gatz mineralak berreskuratzeko erabiltzen dira. Edari energetikoak berriz estimulatzaileak dira, eta nerbio sistema zentrala aldatzen duten osagaiak dituzte, kafeina edo taurina adibidez. Egunerokoan, substantzia horiek kafearen edo txokolatearen bidez kontsumitu ditzakegu. Orduan zergatik ez da gomendatzen edari energetikoetan kontsumitzea. Kantitatea karriskua dakar. Edari energetiko lata batek, 27 eta 75 gramo azukre eta 80 eta 300 miligramo kafeina artean ditu. Hau da, 2-3 katilukada kafe edo txokolatezko 3 tableta baino gehiago bapatean hartzea. Adingabeen kasuan, osasun agintariek eguneko 25 gramo azukre ez gainditzea gomendatzen dute, eta ez dute gomendatzen kafeina hartzea. Edari energetikoen latetako kafeina eta azukre kantitateak gomendatutako kontsumo zatietara iristen dira eta horiek gainditzen dituzte. Osagai horiez gain, edari horiek taurina, glukoronalaktona, L-karnitina eta landaren beste deribatu batzuk ere hartzen dituzte. Ondorio kaltegarriak eragin ditzakete, hala nola, insomnioa, antsietatea, arazo kardiobaskularrak edo deshidratazioa. Gainera, alkohola bezalako beste substantzia batzuekin nahasteak esponentzialki areagotzen ditu arriskuak. Hala ere, edari horiek modernoak eta kaltegabeak bezala agertzen dira, eta askatasunarekin eta dibertsioarekin lotzen dira. Marketing estrategiak edari hauek kontsumitzearen arriskuak ezagutzen ez dituzten nerabeei eta gazteei zuzenduta daude bereziki. Prebentzioa etxean hasten da eta gizartearen esparru guztietan jarraitzen du. Familia eta ikastetxeetatik, saltoki eta erakundeetara. Informa zaitez, hausnartu eta kontsumo kontzientea sustatu. Laguntza behar baduzu, eskatu. Adikzioen prebentzio zerbitzuaren laguntza ere baduzu. Orain arriskuak ezagutzen dituzunez, gogoratu. Zure esku dago lata ematea.